Juan José Isaza Garmendia, 30, al año 30, maiatzin, 23 de mayo. Eskea etorri ziren, Frankok, permisuan, permisuakin heldu ziela, hona etorriko ziela, batzuk militarrak. Ez dakit zerbait galdu zutela, zerbait kastigon bat horrengatik ematen jotela, tokia bazerdak. Oandik kuartelak eta deusen gabe, zakaten, eta horrengatik bazerrita sartu zituzten. Itzura, gaintza uste zerbait alan batzuk egin. Jo, aizti berri, Arriandi, horre bai, eta zaitxon hasi ziren nidu egiten. Porlanakin eta dena matela, eta barrenan eseilokuak eta nidu hortan, handik jartzeko. Tiruak, aldezkunak, jomarteitik, handik deskarga intzuten honea, limiziko abizatu zuten, aldeitiko denak, erraimizitu zela bazarriko denak. Horrea joan ara jonginan, Txeberri, Zaizar, han bi gau botaken ditun, beldurra galantekin bai, hazin da dena kanpo bota, errezuten erreketxe. Bat errezuten bai, erreketxe. Gainugun batzuk bilari zituzten Bilbao aldea, aurrian hartuta. Bestiak hemen bi hortan, zulu hortan sartu zituzten, zeakin, metralietakin eta deskarga itxeko honea, eta ine bai intzuten deskarga. Metralietakin eta kainoi txiki. Ez zien ohan bezalako zeiketzen, kainoi txiki batzuk. Eta ekin, lehiuan, harria jatta, puskaken duta, eskapa errengen guk hor, iruzongo mutila eta ni bidek zazilatzen geho, aigarbitzen nazien eta nire honitzen ara, hola, zuain eta onduan, bomba lehertu zioten. Eta iruzongoei, izterretik metala zartu zitzaion, dena belbeltzina, zuan brazakin, karrasika jontzen itxea, bono. Eta soldauak emendik, korrika zaituan jontzen ara. Aike ezakiten hor, aitzua zienik. Bino bomba kasualitatea, guztu jena eginean, azpilan, eskapa erren genuen. Eta oizertzen, gerra bukatuta? Bai. Gerran angelditutako bomba bat? Bai. Hor utzita eskapoinak. Bomba bertan utzita, martxa, Bilbao aldea. Eta hemenik eman zituzten batzuk, Jomardikua eta, Osabare bai, Bilbaora eman zituzten. Eta niuki zituzten. Eta bikaioak ekarri zituen. Trabajadariak zieten zuten, nola etorri ziren zuen gana, esan duzu, zakatela permisua, baserria behantzako hartzeko, Bai, alperez aurretik, eta geho sargentuak eta geho militarrak. Azkeneko tropa ekarri zuten ean, guako ekarri zuten, guak arbila eta behantzako karrila, dena jantzituzten behantzako zio. Goziak, dena goziak. Galegoa genealean arbila jaten zuten, noi? Joder, arbila. Berantzako batez. Esaten duzunean tropa etorri zela, hoi ezertzien, presuak zien, o bestela? Kastigua eman, zer bat galdu zutela, o zer batien, o... Gerra galdutako jende izango zen? Gerra galdutako jende? Bai. Preso hartuak. Bai. Horre, zehara, kantuzketako zehorta, nidua itxea, intendentzia, bai, hor. Txokorrak egosita bazerretan, hobena sargentuak eta jaten zuten, txokor bat jateko zehazko beharrik. Eta sargentuagan, hobena, eta ezurrak zehantzako, soldabontzako. Gutxi, ogila bai, ogila hona kartzen zuten,
militarrango gio ona zakan orduan. Eta hor, goitik txuskuak maki luzea din zehatz hartu puntapiz bat, eta harekin txuskuak lapurtzen ortein, soldagoa harrapatu zituetan, hilia moztu eta kastigua eman zioten, Hor loitzen zuen alferezak. Bestien, sargentuak. Jo bazuten, meiku ere bazuten, pratikantia. Are salbatu ziren nahi. Pulmoni egin egon, orduan. Indize joa jarri bertitela eta karrasik, indizi joa eta jarri ziren, soldaduak ekarri eta, pentsa, elduta denan arte kontuta tripetik indizi joa zartu zuten. Eta grazia jagari. Bai. Itxeko bezala, sarkentuak horra itzen, ofizina bezala zokaldian. Bai, ondo. Ez ninekin azarretuta deutza izan du. Ez? Korneta jotzen diana eta hoi jotzen zuna, dantzak hori egiten zen, ne ize bat hauik, soldagoakin karreten kamiluan. Dantzan egiten ziren. Kornetakin izan jota. Eta nire joten izan, behekin, Gatxusketa. Bai. Baina konfiantza, sargentu ogintu egin da, nidoa sartuta, mailu egin da, argia atetzen, otarri txikiatu bazien da, haikin zertut, alkamion, argia atetzen. Pentsa, gualana zen geho. Hoi dena minatu zen, Gatxusketa hoi, Dena minatu zen, lana intzien zuten lana. Eta kamioia irauli bai intzen, hor zapatazarro, oan zubila itzen nahi dira, trenan zer, hor hortan, batzuk, minatu zuten batzuk, solda batzuk. Eta nirean izan, bronkaharra banon itxianik. Inozatzen, kamioia hartan barrenan? Bai. Kamioian ibiltzetik, bueno, eskapo itxetik. Bai, lana itzen zen orduan, lana hoxe. Jo, sosik ez gainea, diruik ez. Oitamarro, bolakon bat, konpaino txiki bat. Jo, jaitan, meza, jaiero, Bai, hor zen, aizti berri, onduan, intziloten zebat, kulpito zebat, meza mateko, aldaria zebat, eta meza maten zuen, bikaio zarrak. Oazen horko, jefia. Jo, nahizunak konfesatu bai. Ez zeten asko konfesatzen. Ez zuten den basko pasa. Ezen orduan fede handi, oan bazela, oan bezala. Orduan ezen fedeek. Republikanoak izango ziren gainea, ez? Bai. Zue zema zinazten itxian? Amarro, kuadrilla erra. Orduan, Ola pentsatzen oan jarri eta oan inbakarri nago eta leno hemen beste jende, nola. Ez komonere urik gabe. Hemen txatxamenin zema denboan ondu ziren soldaduak? Hoi ez bain goazen, biru urte bai. Hor arkale intzuten arte, pentsa, kuartela hor arkaleko hoi intzuten arte ondo ziren hemena. Eta hoi itxeko zenbat denbo pasazuten, arkale itxeko. Arkale eta lezeko goian bazarri bat intzuten, bai, barrako joak. Hoi ba. Hoi denagin arte, zenbat denbon. Militar jantzia o bakoitzak? Militar jantzia, bai. Denak? Bai. Presuak bai? Bai, denak. Errentira joten ziren hemendik. Gu gaizki ez ginen ondo haikin, ondo arrealtzen ginen. Urti hoitan jendia kanbiatu lehenko zen ba, ez? Opetik behaz. Bai. Kanbiatu ere bai? Kanbiatu bai. Zenbatero kanbiatzen ziren? Ez tegi, bai. Hemen etorri zinean, bigarren konpainia, 2 urtea ez etorri zen, bigarrena. Jo biali zuten aurrekoa,
Eta bigarrena etorri zen, bosiek etorri ziren ze oik. Bigarrena oik miseia ekarri zuten, galego asko. Eta gosia, ni ez nekin joten nintzen, eta harria, arrobi egin zuten hor, maintzene batzon, hor arrobi jatzen, harria horra atatzen zuten. Eta manduei, harri 2 saku, harriz, jaizkibelko kamiluei, egin zuten. Pentsa, mandu egin, lan hain zuten bai. Ba hor arrobi jatzen bai. Harria hoi dena mendioi dena arroia da hor. Konpensatzea bai, joten gineango, joan beharko. Konpensatzea pentsa. Hemen degi. Goizen zeitako, jauna hartzea horrela, lezoa, txartelakin. Txartela, genuen, txartela entregatu behar. Eta txartelen zeiten zuten apuntatu? Bai. Konfesatu zinazten oez, o? Bai. Hombre, kontrolatu, itxetik azita, kontrolatu bak. Ama, denak emak mutila denak, leina, kieto ben. Kontrolatu bak, oxe, gero elizan, han kontrolatu bak. Bai, Geroare bai, bai, Don Ramon ta, Don Ignacio ta, asko kambiatu ziren. Orduan apaitzak ez sobratzu, nundia bain. Divertitzeko eta zeiten zenuten gehoia, gazetan, geroa, Itzen genien bai, aprotsatzen genien, hemen goian, ganbaran. Hor dantzan haitutakoak eskondua batzuk, pentsa, soinua zaila bai. Hemen bai, Juan Tenero hor etorri zen, gerra denboan, permitsuekin etorri eta despeitzea etorri zen, eskeneko baziko ala eta ez zela etorriko eta bai, eta ez zen etorri gero. Despeitzea etorri eta pentsa Andres, Juan Tenekua, Garmendia. Baina frentian, esan nahi dute... Frentian bai. Nire goazen naiz, pentsa, nola etorri zen. Ez zen gero azaldu.